Gaurko nabegia etorri gea, behingoz, Gipuzkoako metalgintzako proposamen bat indezala exigitzea. Negoziaketako sei bilera inditugu eta patronalan aldetik mugaik besteik ez dugu aurkitu. Beraiek erabakitzen dute zertaz eta noiz hitz egiten den. Guretzako hau onartezina da eta benetazko negoziaketa hasteko patronalai exigitzen diogu gure plataformai erantzungo dion beraien proposamen bat itea.